Nagun hon, eskarrik asko, honea etortzeagatik. Hauteskunde kanpaina hasteko oso denbora gutxi falta da, aste batzu falta dira, besterik ez. Eta gaur kongresu eta senatura Gipuzkoatik garen hautagaiak bildu gara batzu, behintzat bildu gara gaur hemen, Donostian. Gipuzkoako herritarrek emandako konfiantzarekin, konfiantza osoarekin aurkezten gara hauteskunde hauetara, Euskal Herria bildu, herrialde honetako lehen indar politikoa da, eta hori ez du inork aldatzen. Eta azken aste, naiz eta azken aste hauetan, ordea, batzuk eta besteak, kosta ala kosta saiatu egin diren, Gipuzkoako aldaketa politiko hau geldiarazten, Espainiako eskuinarekin itunak eginez Euskal Herria bilduri galarazteko eta Euskal Herria bildu gobernatu ez dezan. Itun hoiek ez dute islatzen Gipuzkoako gehiengoaren naia, Gipuzkoako gizartearen gehiengoaren naia ez dute islatzen. Garbi hitz egin zuten Gipuzkoarrek, joan den azkeneko hauteskundeetan, maiatzaren 28ko hauteskunde hoietan, eta horregatik uste dugu Gipuzkoan, Madrilen, ahots abertzale eta aurrerakoi indartsu bat behar duela. Espainiako eskuinarekin inolako zalantzarik izango ez duen indar bat. Ulertezina eta justifika ezina da guretzat, PP-ren babesa bilatzea eta jasotzea, are gehiago ultraeskuinarekin atzera pausoak adosten ari diren bitartean egunotan. Erakundeetatik, dakizuen bezala, LGTBI banderak kentzea, eskubideak murriztea, eta berdintasun politikak atzera botatzea, hori da ultraeskuinaren mehatxua herri honetako langile klasei. Horregatik diogu, herritarrek kontutan hartuko dutela, PP-ren babesa bilatu izana Gipuzkoan eta Euskal Herriko beste udalerri batzuetan geldiezina den aldaketa eteteko. Euskal Herritarren eskubide eta interesak hobekien defenditzen dituen indarra Euskal Herria bildu da. Eta gure eskura dugun guztia egingo dugu eskuina gobernura iritsi ez dedin. Lau urteotan frogatu dugu indarra daukagunean gai garela akordioak lortzeko, eskubideak eta askatasunak zabaltzeko, eta Euskal Herritarrentzat onuragarriak diren akordioak lortzeko eta erdiesteko. Erdietsi ditugun akordioak norabide zehatz horretan joan dira beti, herritarren bizi baldintzak hobetzeko norabide horretan, gutxieneko pentsioak, alargunen pentsioak eta kotizazio gabeko pentsioak, hoiek igotzeko akordioak lortu ditugu, baita ere etxe bizitza eta memoria demokratiko kolegeak aurrera ateratzeko akordioetara iritsi gara, besteak beste asko izan dira akordio asko, bankuei, elektrikak eta fortuna handiei ere ezarri dizkiegu zergak, eta bueno, esan dute asko izan direla, baina gaur bertan gainera ministro kontseiluak onartuko du talidomidak jotako personengan, mesederako eta pairatzeko talidomidaren ondorioak horrei erantzuteko horrelako partida bat, eta partida hori guk aurrekontuetan 12 milioi euro gehiagokin dotatu genuen. Zorra zen, zor historiko bat persona hauekin, eta justu gaur administrazio hoi ministro kontseiluak eramango du, legea bihurtuko du. Ezker subiraniston bultzada da azken finean, negoziazio gaitasuna eta gure paper erabakigarriak, neurri horiek guztiak, eta albidetu ditu, eta neurri guzti hauek gugabe ez lirateke posible izango. Gipuzkoako lehen indarra izateko eta udal eta foru hauteskundeetan hasitako ziklo aldaketari jarraipena emateko erronka daukagu orain aurrean. Uztailaren 23ko erronka horixe da, esku eskura dugu, eta ez dugu zalantzarik oraingoan ere indar aurrerakoi eta abertzale bakarraren aldeko apustua egingo duela gizarteak, Gipuzkoako gizarteak eta gipuzkoatarrek. Estatuko politika publikoak baldintzatzeko eta errepikatzeko gaitasuna duen indar abertzale bakarraren alde egingo duela Gipuzkoak.
Uztailaren 23an, beraz, boto aurrerakoi eta abertzaleak Euskal Herria Bildun bete behar ditugu, batu behar ditugu, indar gehiago izateko. Berriro egingo dugu eta ziur gaude, horrela izango dela.